Bai. Zu lehen da bizi ezagutu zintugun goikalen. Guk behintzat. Goikalen, bai. Turkiar baten papera egiten zenuen. Saiden papera. Saiden papera. Saiden papera. Aspaldi ikusi alituzu Saiden irudiak. Ikusi nahi dituzu. Egunon, Andrea, zain haiz. Ze behar duzu? Markatu. Ez dizu eta abizatu gaur nentorela. Zer behar duzu? Markatu. Maierekin hitz egin nahi nuke. Baina, zu ez zindua zen arraldetik? Iritzi zaldatut. Ez zean hartuko naute kandidok eta liziak. Ba, primeran, ez? Bai, oso jatorrak dira. Hau, ingeniero, zemate peita demen zu kanpotara zinanela. Zer gentiek pentsetan zaben kanpotarra nintzela. Bai, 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 bai. Horek euskeraz badakiala, ni duran garranaz. Osea, bai, azentu egin. Ke fuerte hau. Barkatu, azentu epatu duzu, eta lehen Ainhoak bileran sekretu txiki bat kontatu dugu. Bai. Zezuk egin zenuen mutil turkiar baten papera goenkalen, saidena. Bai, bai. Eta, karo, galdera da, nola hitz egiten du euskeraz turkiar batek, ezta? Galdera hori egin zion bere buruari enekok. Nola bilatu zenuen euskal turkiar azentua? Ba, nik sortute. Lehenengo ibili nintzen, YouTube-en begiratzen futbolista turkiarren prentxaurrekue. Eta horrekin, klaro, baina asentu eto pauna ben espainol ezberbetan ebizien. Karo, karo, karo. Gero, nik egin nabena izan apur bat inventau. Ba, enegia. Bueno, zaitak apur bat dela negin. Turkiarra gazelera, gazelera, euskara gero. Bai, eta horrez daunez itzultza gero. Futbolista turkiarrak enola hitz egiten duten ikusi. Bai. Eta gero, goenkalera, saidena egiten. Bai, bai, bai.